Gizonezkoak nola trebatua gean gainontzeko guztiak menderatzeko, bai beste gizonak, emakumeak, aurrak, beste kulturak, beste etniak, inguru giroa. Aipatu baita ba, sexismoa nola dan oso tresna landua eta egokia edo doitua beto esateko ba, jendea banatzeko, nola gai hauek aipatu orduko ba, ja bi multzotan pentsatze deun eta jendeaz deu ikusten jende bezala baizik eta bateko ala besteko. Eta nola hori desmontatzen asmatu beharko deu, ba, biskat batasun hori berreskuratu alizateko. Biskat gizonok, gizonak eta gizonkeria bereizkia ez. Nola gizonkeri horretan, gizonkeri hori indartzeko gure talde jarrera matxito horiek indartzeko homofobiak ere nolako indarrata jakin dakan ez. Nola marika hitzak zenbat bildurtzen gaitu denek eta nola kartzeleratzen gaitu hori eskura hor dutza du azizkera gure gestoak, gure espresioak, gure emozioak nola kartzeleratzen ditu. Emakume jasate duten bortxakeriaz eta ba, horren larritasunaz eta presaz hori ba, erdigunean jartzeko eta askapen agendetan lehentasun bat izateko, itatasunaz eta itakin egun harremanaz, gizon izatea iburuz ere, ez diau deitu honi maskulinitate talerra, baizik eta gizon talerra. Ez dakigu, oso ondo zer dan maskulinitate, baina ez zaigu asko gustatzen. Guri gizonak gustatu zaizkigu. Eta bakigu gizon hitza ba, oso fama txarrekoa dela, agian horratik edatu da beste itxuskeri hori hainbeste. Baina berreskuratu nahi dugu gizonon ba, izatea, pertsona izatea eta duintasuna. Kontzientzia hartzen zer dan gaur egun gizon izatea, nola gauden baldintzatuta gizon izatea, nola gauden baldintzatuta gainakoekin harremantzea, eta hortik aurrea bertze ze kompromiso hartu ditzakegun, ze bide hartu ditzakegun, gauzak danok askio izan gaitezen.